gehiago eitziak. Benetan pozgarria izango litzateke. Oin goizeko talde bakoitzeko bozeramaileak danon artean adostu ditugun euskeraz eitzeko arrazoiak azalduko dozkuez. Eta gero bertsuak eta abesti polit bat kantatuko dotzuegu. Entzun danok ondo. Euskal Herrian gaudenez euskaraz hitz egin behar dugu gure hizkuntza dela. Guk euskaraz egiten badugu ez da galduko. Gure umeek ikasiko dute eta kanpotik datozenak ere bai. Hori. Ez badugu hitz egiten munduan hizkuntza bat gutxiago egongo delako. Euskararekin lagun berriak egiten direlako. Euskaraz hitzeko bizirik mantentzeko eta ez desagertzeko munduko hizkuntza zaharrena da eta.